zer uste zenuten ni nintzela? Ba ez, inauteritako erritmoa gaur gonbidatuak jarriko digu bai. Jostuna, jostera, eta kosinerua, kosinatzera. Eta kosinerua batutan, leluana itea. Iepala! Inauterien erritmoa bihotzean eramaten da. Eta bihotzean, eta nola ez soinean. Eta beitu gurekin zein daun. Urtzi jauna, etorri gugana. Eguerdion. Zer moduz? Oso ondo. Ize dotor etorri aiz. Sí. Ona. Basekia gainea guztetze izkila. Ikindako alde gau. Bai, hau asko mobidakoa da, orduan. Ona, ze dotore. Txapela eta guzti ikindek? Dana. Dena, Ona. Bueno, beti biltzegea inauteriak tolosan, i esatot tolosatik, ez da? Ez, basaurikoa. Basaurik. Bertan, bai, inauteriak daude, bai. Eta gainea sari mordoa jaso dituzu, ez da? Bai, nahiko txoskagu, bai. Somos modatzea zukaldian. Bueno, nahiko gustatzen zait, baina bueno, ez daukat hainbeste nibea zu ezala. Bueno, plater berezi bat ingo dugu gaur, ostegun gizena denez, eta nola ez, txerri belarri eta muturrekin, ikusiko zuen tomate saltsa ehar batian, eta aldi berian kontatuko izguzu, zure jantzik, historik, eta bertako inauterik nola dian. Ados? Ados. Adi launak saio, bikaina datorreta. Bueno, lagunak, eta urtzi, garatuko izuet pausuz, nundik noa ibiliko gehan errezetakin, bale? Bueno, gaur ostegun gizena danez, ikusiko zuez parlamentuzko baskarik jaingo deun. Hemen dazkau belarriak, txerri muturra, behitu, bale? Hemen dakauna da, txoixua eta holkila, nik inder soinua, ez da bizikan, lasai. Bale, eta hemen dakau geho tipula, porrua, baratzurila, pipermina, hemen dakau salda kontzentratua eta ardo zurila. Ingo deuna da, lehen bizi, bai belarrik eta bai muturrak, bertan jarri egosten, tipula porru, ardo pixkat, baratzuria lepare bat, pipermina eta salda botako jo, salda kontzentratua. Zergatikan, uretan egozita, goxo geratuko zen, baina salda kontzentratuakin beti ikutu berezi bat eukiko. Eta gaina gero ur hori, igual tomatiei botako jo pixkat, berbau, eta gaina gelatina eukitzeu eta loitzeko aproposa izatea. Bale, hori izango da gure plateran oinarria. Baina hori gero saltza baten sartuko deu. Ze saltzan, hemen ingo deuna da tipulina dazkau, tipulina dena lauki txikitan ingo deu, goxatuko deu lapikuan, eta behin goxatuta daunean, baitare hemen egozitako barazkiak ateako ditugu, bai baratzuri, porru tipula, baitare txikituko ditugu, gehituko ditugu lehenoko barazkitara, eta geho ingo deuna da, bai tomate hauek, raiatu, segurazki, eta bertan utziko dugu goxatzen. Hoi dena, ondo murrizten danean, nahiko txukuna daunean, ingo deuna da, belarrik eta mutxurrak pusketetanin, eta bertan bota goxatzeko. Vale, hoi izango gaurko plateran oinarria. Eta horretzen dut dakaun odolkila eta txoixua, ingo deuna da prejitu, eta gero, kasulan gainean jarri, lagungarri bezala txoixo pusketa batzuk, eta holki pusketa batzuk. Eta hoi gutxi balitz, gero hemen opiltxo bat ingo deu, hemen dakaula irina, dakau ardua, olilua eta arrautza. Gatza botako diou, nastuko deu, masatxo bat ingo deu, eta hori tendan gauza bakarra da prejitu, eta jarriko deu lapikoan onduan, lagungarri bezala, opiltxo batu izango basean bezala. Hori oso mitikoa da itia anixakin. Anixakin iten da, ardo zurian ordez anixa jartzen da, eta gero kanpo ateatzen dianean azukrea botatzen zaie. Baina gaurkoan gazilak ingoitugu gure platera laguntzeko. Ados? Ados. Bueno, zemuz moldatzen zea zukaldian. Gustatzen zaizu? Bueno, bai, gustokoa daukat, baina bueno, pizkanaka. Pizkanaka. Bueno, lasai. Ingo deuna da, beitu, hemendikan biharko itut, 3 ale baratzuri. 2 esan den, baina 3 botako xio egostea. Ura jarriko hemen ja berotzen, eta nik hongo naiz porrua garbitzen, eta tipula zuritzen bertan jartzeko egosten, bale? Bale, ba. Bueno, kontatu iguzu. Ze mozorro karri ezu? Zertaz zijoazten lehenko urte mozorrotuta? Ba, hori da, iazko asuntoa. Hartu dut hori jaka bat hortik zegoela bueltak ematen, eta hori, iaz pirata munduko fantasia izan zen. Vale. Eta hori, bizar beltzen inguruko movida
nahiko handia izan zen iazkoa. Vale. Zenbat lagun biltze zeate? Zenbat, badaki zuri tokatzen zaizula traje guztik txukuntzia, zenbat lagunentzako tokatzen zaizu dena txukuntzia? Iaz 40 inguru egon gine azkenengoa. 40 inguru? Bai, hori da, bai. Eta nola kudeatzen dituzu traje hori guzti zen, nola inbeste pirata nola lortu dituzu jastia? Bueno, azkenean hori, orduak ematea da. Pizkanaka hori, Josi, Margotu, hori, dana sortu, hori da gauza. Dana sortu. Eta utzetikan sortzen dezu, abezen oial horiek zertzian, oial utzak eta hori lortzen dezu hortikan, edo jaka bat prestatzen dezu eta hori jartzen dezu jaka sar batetikan, edo? Da pizka bat hori nahazketa, hori adibidez eginda dago, guztiz eginda dago, bai. Zerotikan hasita. Bai, eta ez gara jostunak, baina bueno, moldatzen gara. Jope, ez eskerrak, Ona. Bueno, eta esaten dezuna, zuri tokatzen zaizu dena moldatzia? Bai. Lagunak ez dizue laguntzen? A ber, guztion artean ateratzen dugu, baina bueno, azkenean buruan inaiz. Zuzea jartzen duna. Bai. Vale. Eta orduan, lehenko urteko tematika piratana aukeratu zendun bezala, aurtengo tematika zen izango da, o ezin da aurreratu? Ezin da ezer esan, larun baten arte, sorpresa, bestela. Osea, gaur ostegun gizena da, zuek ostegun ostira letzaten mozorrotzen. Ez. Dana larun batean. Dana larun batean konzentratzea hori da. Lehenengo larun batean eta urrengo astean 6 horagoaz normalean. Vale. Errepikatzeko. Errepikatzeko, eta jute zate histori berdinakin? Hori da. Trajiak baleko gelditzen dira? Bai. Ez dia zuntxitzen, Ez. Vale. Eta zezan bihar nizun. Zesta hora jute zeate, eta zesta hon ere bai ospatzen dezue inauteriak edo... Bai, gauza da hori, zesta hon dela urrengo astean, eta orduan bertan, hori, kuadrilla pilo bat egoten dira normalean, leku guztietatik doaz jendea, eta nahiko jai handia sortzen da bertan, bai. Vale. Eta basaurin zehazki, zer da antolatzen dana? Inauterin egun potolua larun batian da, larun baten juten bagea basaurira, ze topatuko deguan? Badago nahiko ambiente ona, nahiko polita, osea, familiak, kuadrilla handiak, eta bueno, gauza nagusiena da hori desfile erraldoia dagoela. Desfile erraldoia, Hori da, bai. Karroza eta guzti izatea? Hori da, badaude, bakoitzak egiten duzut berea, baina bueno, gero udaletxekoak bai beste lau karroza ateratzen dituzte, eta bueno, nahiko giro polita dago. Ona. Nola izaten da? Ze horutan hasten da historia, ze horutan da karrozan historia hau, nola dijo panorama? Gutxi gora bera arratsaldeko 5 arrengatzen da. Osea, laguna ja gelditzen zate, baskalu hostian. Bai, ez, goizetik. Goizetikan. Dana frogatzen, bai. Dana antolatzen, frogatzen. Hori da. Vale. Eta karroza, nolako karrozak izaten dira? Normalean nahiko handiak dira, osea, gukiaz 3 eraman genituen. Zue bakarrik hiru, zuen laguntaldiak? Bai, hori da, bai. Eta zenba karroza bildu zian bertan? Ez dakit, iaz ez dakit, 18 talde inguru egongo ziren. Eta karrozan tematika, bat piratana o piratanak zian 3 karrozak? Hirurak piratanak, Altxorra, danak. Altxorra, hori da. zertzeon altxorrian, zardo pizka, txakoleña, zertzeon. Urrea eta horrelako gauzapillo, bai. Vale. Eta nola prestatzen dituzue karroza horiek? Oik ez ton tinglao esango, ez da? Bai, nahiko tinglado, Zuritu horiek, bai, zuritu, honea botatzeko. Gauza da hori, ez daukagu guk adibidez daukagu pabellon bat egiteko orduan, dana uzten dugu hori, azkenengo momentuan sortzen dugu. Claro, bestela utzi behar leku baten, auto guztia egoten da hor molestatzen ez, baina bai okupatzen leku, ez da? Hori da, bai. Vale. Eta nolako dimensioak eta zer da? Tratore bat modifikatua o fustrak bat modifikatua edo eroskiko karro bat modifikatua? Ez. Badaukagu ja base batzuk eginda gurpilekin eta dana, eta hori, onena da ez dugula behar kotxe bat ez eramateko orduan, arrastraka eramaten ditugula. Zue bultzatzen dezu, trasto guztiak. Piratan artean bultzatzen dezu hori. Hori da. Ondo. Eta, esan dezu, bat urrian azala, bigarrengo karroza zertzan? Zen hori piraten, zen itxasontzi moduko orduan, horrelako bela handi bat, altxorrekin, eta azkeneko karroza izan zen, hainbat jaula hori loroekin eta horrelako movida handi bat zen. Azkenekoa. Eta aurtengo karroza adidez egin berezu, aurrekua desein eta berri jain. Hori da, bai. Eta azkenean kiston lanak, ez da, izaten dira, bakarrikan 3 ordu ibiltzeko kalian hueltaka, ez da? Horretarako, bai. Zestaoak bai eramaten dezu karroza? Bai, dana, hori, zesta hondan, hori, handiagoa denez dana, pues, hori, gure karrozak eta gure movida, bai da pizka bat handiagoa basaurin baino. Ados, hori da. Zesta hon, zenba jende biltzen da? Asko jende gehiago biltzen da? Bai, igual 50
Karroza gola, Bai, pillo. Eta lehiaketan nun izaten dira, basaurin ala zestaon? Bietan. Hori. Eta nuna harrapatituzu txapela gehiago, domina gehiago? Ba, uste dut zestaon hasi... Bai, parkatu. Zestaon hasi ziren... Bueno, uste dut dira 50 piko urte hori. Lehiaketa hori martxan dagoela, Eta basaurin 10 urte inguru edo. Vale. Eta zuek noiztikan zaudete txapelketan parte hartzen? Ba, uste dut 20 urteren bat hortikan. Osa, leheno zestaora bakarrik jute zinaten? Hori da, bai. Eta, zin izan da, dibidez, kontatu zin izan da irabazitu zuen txapelketak, o irabazitu zuen sariak, edo ze sari hoten dira bertan? Ba, hori, badago hori, sari berezi bat adibidez ez daun, dela nahiko potentea, eta hori ez dakit, 4 bider edo 5, bai, irabazi dugula. Zein da sari potentia? Zerrena da saria, ja, konjunto danana, edo tematikana, edo zerrena da? Kuadrilla handiko saria hori. Gero dago kuadrilla txikia, eta guzti bat dagoela individual edo bakarrik joteko. Eta saria zein izaten da? Ze sari mota ematen dituzte? Ba, ematen dituzte... Horea, azteko eta behin, ez da? Bai, hori da, baina, bueno, dilua, eta, dibidez ez daun ez dago trofe hori. Bada hori. Txapela bat edes? Diploma moduko bat, eta pista, hori da, baina, bueno, nahiko ondo dago. Bikain. Eta, bueno, esan dezun bezala urtzi, zuk kudeatzen dituzula traje guztik, lagunenak, 40 lagunen traje guztik iteko, larun bat hau pasa, urrengua pasa, eta ja, iten jarri behar, ze urrengo urteako, hastian bat iteko, hastian bat, 40 aste, behar dituzu. Ez, normalean badaukagu urrengo urterako ideia badago buruan. Bai, Bai. Aurtengo ez digu kontatu, eta ja urrengo urteko badakik, Badago hortik, bueltak ematen, bai. Mekatxil lamar, onda. Eta noiz azte zeate urrengo urteko historia hoia martxan jartzen, noiz azte zeate? Normalean, igual, 5 hilabete aurretik azten gara. Gutxi gora bera hori, deiak botatzen, eta gero ja pizkanaka materiala lortzen, hori oialak edo behar ditugun gauzak. Vale, eta hoi guztia, adibidez, lehengo urteko oial guztik, traje guztik, hainbeste lan eta denbora utzita gero, ja ez dute balio gehiago? O herriko beste batzu justen dizue trajiak, edo Tolosa etortze zate saltzea, o zeite zuen? Ez, normalean gordeta daude hortik, bakoitza berea badauka, eta igual adibidez, 3 urte barru zeo zer erabili daiteke berriro. Hortik daude. Bueno, lagunak, hemen, lehendabiziko urratzain deu, belarrik martxan jarritugu, eta ingo deuna da, lehendabiziko erreportaia ikustea jun. Ados? Ados. Ba, jungo geha zehazki Murgiara, La Casa del Patron, eta ikusiko zuen zer nolako tripaki prestatzen dituen bertan. Guazen ikustea. Kaixo, eguerdion. Kaixo. Ana eta Juan Kargara, gaude Murgian eta oin Hotel Casa del Patronen aurkeztuko dizuegu. Hotela 1995 eta 1985an sortu zuen. Ba, oingo jabiak, die Ramoni eta Kakelen semiak, die Patxi eta Anak. Hotelian daukagu 14 logelak, 3. solairukoak dira guardillatuak, eta udan gabiltz beti atope. Urte askotan jangela hau ez zauen, lehenengo solairuan, eta, bueno, oindala urte batzuk jangela hau sortu zuen, eta ia egunero beteta gaude. Guk egunero goizeko 7:00 irekitzen dugu, gozariak emateko, eta hola. Gero goiz-goizetik daukagu pintxua, patata tortillak, salda, kafia, kroasanak. Eta gero ja, eguerdirako, astien zehar daukagu eguneko menua, karta bebai, eta aste bukaretan bakarrik daukagu karta eta menu berezia. Jatetxea aurkeztuta gero, goazen sukaldera, errezeta berezi bat prestatzera. Bueno, hemen gaude, sukaldean, hau da Carlos, gure sukaldaria. Hola, katxo. Eta ontsa hasiko gare, gure gaurko platerrakin. Dira tripaki arabarrak, hasiko da Carlos tripakiak eta manitak mosten, tripaki arabarrak, dira diferentiak, adibidez Madridko tripakiakin, Madrid egiten dute bakarrik tripakiakin, eta hemen Araban egiten duguna da tripakiak, patak eta morruak erabili. Hori ematen dago beste konsistentzia bat, gelatina gehiago apurtxo bat eta zapore gehiago ematen dugu platerrari.
Ze daukaguen hemen gure sukaldean, kozina tradizionala, barrunak, eguneko menua egiten duguna, gero daukagu kozina nahiko modernua, daukagu parrilla bai, bueno, denatatik. Badaukagu ja dana moztuta, eta oain hasiko gare sofritua egiten. Irabazi dugu oin dala urte batzuk Arabako pintxo txapelketa, Bizkaian erabazu dugu tortilla patata txapelketa, gero gelditu gara bigarrena eta hirugarren, beste urteetan. Eta, bueno, gu bete gaude prest gauza horretan ibiltzeko, ez? Azkenean da gure saltza, ez? Ja daukagu dana potxatuta, eta Carlosek botako dau tripakiak. Tripakiak asko saltzen dugu hemen, 15 egunean 50 kilo edo lan. Eta, bueno, da plater, ez plater nagusia, baina hor da. Gainera da, jabearen, familiaren errezeta nahiko sekretua. Carlosek oso ondo prestatzen du, eta, bueno, jatetxean oso ondo saltzen da. Eta gero oso ondo saltzen dugu eramateko. Eta kagu kartan nahiko egokitua eramateko, eta plater izarra tripakiak dira. Dana daukagu ja potxatuta, botako da kaiena, piperraren haragia eta tomatia. Eta ja, enplatatu egingo dugu. Bueno, Joseba, hemen gelditzuko gare Carlos eta nik gure tripakia jaten, hau izango da gure gaurko baskarixa, así que, bueno, gonbidatuta zaudete gure tripakiak probatzera, eta gure karta osua. Eta, bueno, nahi duzunean, hemen gaude, Murgian, Hotel Casa del Patronen, así que nahi duzunean, badakizue, Murgiara. Eskerrik asko. Bueno, agur. Ai, ama, kuadrilla, oideko ikailua, zeitxura, kailo platerori janda gero, eta belarrin tamutxurra be janda gero, este Uber ez da txamarra, kalen ibiltzeko, Hoi da sasoiko ibiliko gana. Bueno, besarka da handi bat, eta jarraitu hola, goxatu arazten denoi, eta berua sartzen gorputzean. Eta gu hemen, behitu, Bai, zue telebista magia iteula, eta hori da, 2 ordu egosten. Belarri dazkau ja, xamurrak, porruak eta hemen, eta hain bihar deuna da. Belarrik eta muturrak atea ostutzeko, gero ondo mozteko, esan deun bezera, barazkik ateako ditugu birrindu, eta gero tipulinakin jartzeko, eta gero saltxa minutziko dugu, pixkat botatzen jungo gea, dena murriztu eta txukun-txukuna jartzeko. Bale, hau hementxe jarriko dugu, eta inbiar deure bai, opila prestatu, gero xio prejitzen jartzeko. Eta opila zu prestatuko iguzu, bale? Opila iteko urtzi, osagaiak pixatuta daude. Esan deun bezala, irina, ardo zurila, olioa eta arrautza. Dena bota, mingaina batekin pixka moitu, eta gatza pixka botako jore bai, xoxito ez ibiltzeko, bale? Oso ondo. Nik usten dut, mingainakin hasiko zela lan azten, baina gero eskua sartu beharko jozu, bale? Eraztuna gendu eta eskua sartu. Venga, hoi zure kontu, esan deun bezala nik ateako ditut haueko ostutzea, eta tipulinak goxatzen jarriko ditut. Eta zein izan zian mozorro irabazliak lehiak eta horietan? Dibidez hori, iaz hori, barba negra edo bizarbeltz hori izan zen gaia, aurrekoan... Eta irabazitzen duten horrekin? Bai. Bai basaurin eta bai zestaon? Hori da, bai. Eta hori aurrekoan akelarra izan zen gaia, eta, bueno, Egiptoko jainkoak eta movida guzti hori, eta bai azkenekoa izan zen hildakoaz edo zombi moduko gauza arraro bat. Vale. Eta, hori danak pentsatzeko eta prestatzeko eta nola iten ditu kudeak eta hori danak? Nun fijatzen naiz? Brasileko inauteritan, o Tolosa etortzea izbueltat ematea, edo... Ez, azkenean da, hori igual pizka bat urte horretan gogoko ditugun gauzak eta horrekin jolasten dugu. Ba, ez da? Bai. Eta adibidez urte hortan egon bada zerbait berezia, o pelikula berezin bat, o pizkati bai grazia itego, ez da? Bai, baina bueno, normalean ez ditugu moda jarraitzen, gure konturagoaz. Zuen kontura zoaztea. Bai. Bueno, hemen xautek elitu da mantekila bezala. Ikusten dezu eze biguina da ondena, ez da? Hola geratu behar du gero gixatzen. Baina hau mostutzeko garrantzitsua da atera, ondo ostutzia, ondo mostu izateko. Bestela, izton trizkantza itea. Eta hotza da honian errez mostea. Ordu ningo deuna da, ontzia hauetan jarri, eta epeltzen dianian, ozgailuan sartuko ditugu, hotzak eoteko gero mosteko. Ea denbora mate digun ostutzia.
Baina, bueno, hemen behitu ze gauza xamurra. Eta hemen guen barazki kateako ditugu, gero birrintzeko. Bueno, ingo detena da, lehendabizi, tipulina martxan jarri. Zeratik bestela, tipulina gatuko zaigu, gutxi inda. Eta tipulina jarri berde ja martxan. Jamu zoaz hori horrekin. Ondo doa. Venga, aukentuko izute mendikan. Hau dan arraskara botako osagai guztio bota dituzu, ezta? Hori da, bai. Gatzare bai? Gatza orain botako dio. Oso ondo. Guain botako jozu, ezta? Bai. Oso ondo. Bueno, eta kuadrian, zertzaudete, adin guztietako jendia, danak irekintakoa, gurekintakoa gutxi gara bera, zer urtetakoa zehazu, bakit? 37. 37 da kasu? Bai. 86koa zea? 87koa. 87koa, bale. Ni orduan jain dituzu urtiak, Bai. Vale. Ni 85koa nau. Vale. Eta denek adin antzekokoa zeate edo? Ez, txikiena uste dute, igual 4 urtekoa izan daiteke, bai, eta nagusiena 70 inguru. Benetan, argin guztietakoa zaudete? Hori da politena. Ze ona. Eta nolatan kuadrilla berdinan, lantalde berdinan, hainbeste adin desberdinetako jendia? Azkenean, hori, hasi ginen familia moduan, gero pizkanaka hori laguna joan ziren sartzen, eta hori azkenean gustoko duena badaukatokia gurekin. Hori da. Eta urtzi, zuri saletasun hau, noiztikan etorri zaizu? Nundikan etorri zaizu? Hori txikitatik amak dauka errua, berarekin hasi ginen, eta azkenean nik hartu dio txanda. Errelebo hartu dezu? Hori da. Orduan amare, taldian barruan dago? Bai, noski. Guztiak gauz barruan, bai. Eta nundikan hartu dezu zure arte hori hostekua eta kreazioa eta hau dana aurreateatzeko historia? Ez dakit. Zeratik ez da nahi bakarrikan, baizik eta balioin behar du pertsonatek hau aurre eramateko, ez da? Bai, ez, txikitatik hori atentzioa deitzen ziren hori mundu guzti hau, eta bertatik. Eta txikitan bai zure mozorrak zukudeatzen zenituen edo nola itezen unoi guztia? Bai, hori adibidez, igual topatzen nuen etxetik oialzati bat, eta horrekin jolasten azten nintzen, eta bueno, azkenean gauzak sortzen dituen, bai. Ze motatakoak itezen dituen? Pues ez dakit, ezke uste dut ale guztiak ikutu ditu dala orduan, danatarik egin dut. Danetik egin dutu. Bai, hori da. Bueno, horrek ja itxura hona daka, ez da? Bai, nik uste dut badagoela prest, bai. Bai, Bale, gauza tingo dugu, baitu. Lagunduko jazu tomate hori birrintzen. Vale. Eta tomate hori birrintzeko, hori ja nola listo dakaon, rutina zu ikusten. Perfecto, ingo duguna atera, 2 golpe emango jogola, pixka lixuago usteko. Vale. Eta hori listo da honez, ingo duguna pixka kiribildu, eta hemen reposuan utziko dugu. Vale, hori reposuan dakau, papeltxoa jarriko jau, eta gero igual beste golpetxo bat emango jau pixka finago gelditzeko. Baina hori listo dakau, eta hola jarriko dugu geruza ez jartzeko gogorra. Eta hemen tomatekin ingo diazuna da, hemen dakaten boltxo bat hola, nahiko ondila. Bale, nik hartuko dut boltxo hau, eta zuna gazu behitu eskua, garbitu horre raskan, bai, txukun jartzeko. Hartuko dut boltxo hau, haure mendikan arraskara bota, hau listo. Eta hemen ningo zuna da guain, tomatia raiatu, bale? Eta tomatia raiatzeko, hemen daga raia horia, hemen tomatiak, eta ingo zuna da behitu. Erditu mozten deu, horrela xe, jartzen deu bolan barruan, jarraia horia, eta jutezea horrela iten, eta inbirezuna, segi, geho bihatzak kanpo atea, bestela bihatzak emoztu itaitu honek, Xoabe, eta behitu, ingo zuna da, pasatu, azalakin bakarrik gelditu arte. Eta azala hau, hemen botako zu organikoa, eta olen gozu tomate guzti, bale? Oso ondo. Venga, hoi zure kontu. Bago batxerik txaran. Bueno, eta lehendabiziko txapelketa. Goratzezea ze mozorrekin irabazi zen duen? Bai, bazen hori iratxo moduko gauza raro bat, 14 urten euskan. Iratxo dordokatzen izango, ez da? Gokukua. Ez, bazen hori basoko iratxoa zeukan izena, eta hori 14 urterekin egin nuen hori arropa, eta gero komplementu guztiak, egoak, eta hori. Eta orduan ja hasi zina ja zure gauzak iten, eta hau pentsatzen dez, zure ogibide bilakatu da, edo ze egiten dezu? Bai, gutxi gora bera, bai, azkenean hori, kreatibitatea hor dago, orduan argi neukan nire mundua hori izango zela, orduan hasi ginen txikitatik hori, arropak eta olakoak egiten, eta azkenean eskaparateko mundu guzti horren inguruan nabil orain. Zerta dedikatzea zehazki? Hori, eventoak sortzen, erakusleioak sortzen, hori, kreatibitatearekin daukan guztia, osea, dana egiten dut. Ados, eta adibideon bat jartzeko, zen nintzako indituzu lanak edo ze eventontzako? Adibidez, hori, hotel pilo batekin lan egiten dut, eskontxak,
ez dakit, gauza pilo bat, egia esan da, bai. Adibidez, eskontzetan jungo gea, eskontzetan ze gauza egiten dituzu, nola egiten dezu? Ba, hori, eskontzak antolatu, hori dekorazioak, loreak, dana. Dana, Hori da. Vale. Orduan nola esaten da, gaur egun eramaten duten bikotekin elkartzezea, behaiekin, eta behaiek abertzen nahi duten, ez dakit, gaur egun hori izaten dira, ez da, argazki kateatzekoak, beste makilatzekoak, beste hori dana zuku diatzen dezu? Bai, gutxi gora bera, bai, baina azkenean hori, gehiena da hori dekorazioaren inguruan doan. Vale, zu gehiena dekorazioa. Hori da. Eta, orduan, gelditu beharko zea, nola egiten dezu bikotekin? Desente bilerain, behaiekin gelditu, nola kudeatzen dezu hori? Bai, hori da, lehenengo pausoa da, beraiekin egotea, bileratxo bat egitea, eta horren aurretik ja, horren geroago ja, hori, eskontza prestatzea, detailetxoak eta guztia. Eta, bikotekin inbiarri izaten dezu, bueno, esan dezun bezala, bilera desente biekin, baina bakarka harrapatzeitu zure bai beste sorpresak eta gola emateko? A ber, kasuren bat egon da, bai, sorpresatxoren bat egin dugu, bai. Bai, ez da. Zer eskatzen dizue bikotek? Zer nahi izaten duen normalian? Ba, normalean ez dago esera raroa, baina, bueno, baten bat berezia egon da, azkenengo eskontza izan da, hori, bikingo moduko eskontza raro eta berezi bat. Bikingoana? Bai, hori da. Bai. Eta nola dekoratzen duzu bikingoentzako eskontza bat? Ez jarri behar izan zen duen. Ba hori, bikingo munduko atretxo pilo bat bilatu. Gabarratea zenuten Bilbon? Ia. Bengoa batik? Ia, bai. Baina, bueno, beraiekin hori lan egin, hitz egin, informazioa bilatu eta gero hori forma eman. Una. Eta zuri zenek bilatzen dizu? Bilatzen dizu bikoteak edo jatetxeke bai bilatzen dizu edo jatetxeke esaten dizu, behitu bikote hau etorri da eta unai dute. Bai. Nola topatzen dute zurekin? Ba, azkenean biak, badaude jatetxeak zuzenean nire telefona ematen dietela eta bestela hori sare sozialak nahiko lan handia egiten dute horretan. Ados. Nola izena du zure sare sozialak? Espazios efimeros dauka izena. Espazios efimeros. Hori da, bai. Vale, ados. Eta hau guztia, nun ikasi dezu? Nola intzea hemen profesionala? Ba, hori pizkanaka hasi nintzen hori, batxillergo artistikoarekin, gero marketing eta erakusleio munduan sartu nintzen, eta gero han bat hori kurtso ezberdinak egin ditut. Hori da. Eta urtzi, zuri pasatuko zaizun, nire eskontzetako bodak pastela hundiak eskatzen dizkie, eta lanpia bat iten dezu dotore jarri, atea, listo, bukatu da, ez da? Hori da. Bai, pena bat da normalean, baina bueno, azkenean hori da magia, egun batzuetarako dela edo ordu batzutarako, baina bueno, gero ez egiten da eta hori, magia hori bukatzen da betirako. Zein izan da gutxien iraundun lana, esatezula, honek ez du balio izan, ez da 3 minutuako, letxe, 3 hilabete lanen 3 minutuako. Ba, adibidez, normalean eskontzak da, egun bateko gauz eta orduan gero hori, eguna bukatzean, pues dana badoa pikutara. Bai, izan daiteke, bai. Claro. Bai, zatikan, bueno, bentsat, mozorroena, bentsat urrengo hastian, zesta hori da, bentsat bi aldiz erabiltzen dira. Bai, gutxienez, bitan ikusten da. Ados, a ber, ninuntzieten, baietatxua, utzina zu hau. Bai. Vale, listo. Bagoaz txerrik itxarraka hemen itzein daitzein, Oso ondo, betu, barazkitxo jarritugu martxan, pintxe ona gota, Ondo, ematen diozu. Bai. Zukaldatzea tokate zaizu etxian? Bai, gaina hori guztoka daukat, Bai, Bai. Zein dira zure errezeta izarrak? Ze prestatzen dezu adibidez gonbidatuak daudenian edo ze berezia prestatu behar dezunian? Ba, normalean pasta gustatzen zait, hori. Nahiko pasta ezberdinak sortza gustatzen zaizkit. Vale. Eta pasta horietatik zein da arrakastatxuen, ez da, pesto behar batekin, o boloñesa bat, edo... Bai, ez, boloñesa nahiko rezada, igual agien pesto bat, bai. Pesto berezi bat. Hori da. Ona. Bueno, hemen, esan duen bezala, bideratu ditugu lan asko, gero inbiar deuna da hau puxkatu, hau goxatzen utzi behar deu bai, daina tipula gotako jo, eta gero bertako barazkik, eta hueltan ogitxokin behar ditugu, eta hoixe prejitu. Eta jungo gea mundakaino, eta bertako aratuzteak ezagutuko ditugu, eta ikusiko gainea, gero tostadatzuk ingo izkue. Guazen mundakara. Haupa Joseba, egunon, ongi etorri Mundakako Lalinera tabernara, nire izena Ian Urkia da, eta gaurkoan aratuzte eguneko tostak prestatuko ditugu, ze gutxi barru ospatzen dira hemengo aratuzteak, baina aurretiz, Mundakako atorren eta laminen ibilbidea egingo dugu Mundakatik zehar. Goazen!
heldu gara Mundakako plazara, hemen hasi eta bukatzen da gure atorra eta laminetako jaia. Goizean atorrak 12:30 inguru atearetatik irtetzen gara, lehenengo abestiak abesteko, eta pasakaiari hasiera ematen diogu. Eta gero arratsalde inguruan iluntzean 6:30 inguru, lamiak baita irtetzen dira Ameti plazatik, eurek bai kantu eta dantzan, pasakai egiteko. Eta gero Goiko kalean batu ostean, ostabere, jaia hemen bukatzen da, atorrak eta laminak batuz, eta abesti pare bat kantatuz eta dantzatuz. Jaia hau egia esan Mundakako entzat jai berezienetariko bat da, ditugu Mundakako jaiak eta bar, baina jai hau egia esan gaztetatik zaude itxaroten, ze nagusia izan behar zara, 16 urtetik aurrera sartu daitezkete gazteak atorra moduan abestera eta dantzatzera. Orduan txikitanik betiako alako green bat, bera eguna heltzeko eta apenas bukatze dugu eguna bebai, eta beste jai mota batzun bezala, San Ferminak esateko, hemen Mundakan bebai beti dago kontu bat atzeraka, jakiteko zenbat egun falta ira atorra egun heltzeko, zenbat denbora falta da. Kuriosidade moduan, atorrak badire urteak 200-etik gora izan garenak, eta laminak beste horren beste. Eta orain nahi badozue, beste toki importante batera joango gara, non atorrak kanta pare bat abesten ditugun, eta Mundakarentzako toki oso berezi bat da. Mundakako portuan gauz, ikusten duzuenez, Mundakako leku bere zeneateriko bat, eta azken finan, atorrarekin lotura handia dauko, ze Mundakako historia gehienak, portuko jendea, arrantzaleak, kondaira guzti horiek hemen gertatu ziren eta gertatzen dira. Aratuztegunean, ibilbidearen bukaeran esate baterako, 3 abesten ditugu, berton. Bukatzerakoan, jateko ordua izaten denez, atorrak geldi une bat egiten dute jateko, eta gero, arratsaldera berriz ere irtetzen gara, lamiakin batera. Lamien kasuan afaria izaten dute. Arratsaldeko pasakaia egiterakoan, Goiko kalean atorrak eta lamiak batzen dira, 3 abesti abesten dira batera, eta hor ja juergazten da esate baterako. Eta behin ibilbidea amaierara heldu garenez, orain La Leñera tabernara joango gara, berton Aratuzteguneko tostak prestatuko ditugu. Aratuzteko tostak egingo ditugu, gure kasuan gaurkoan, ogizko tostak egingo ditugu. Hau antxinako errezeta bat da, eta behar duguna da ogizerrak, bai briosa edo aurreko eguneko gizikua. Eta egingo duguna da, esnea, limoi pixka batekin eta kanela rama batekin infusionatu. Atorra eta laminen historia, atorrena esate baterako ez daukagu oso klaru nondi datorren, sekondaira pare bat ditugu. Bata esan, gizon bat, bera emazta esan Andrarekin harrapatu zuten bertan etxean, eta harineketan irten da eta inok ez ezagutzeko, izara batzuk jarri zituen. Eta bestalde, beste historia da gizon zar bat kalean eaten zuena eta bere emazteak ez zion usten asko edatea. Orduan, kalera irtetzen zen, izara batzuk jarrita, horrela bere emazteak ezekien bera zela eta edan alzuen. Orain, esne infusionatu ondoren eta pixkat epeldu danean, ogizerrak guztiko ditugu. Ez dugu denbora gehiago utziko ogizerrak esnetan, bestela desegin egingo litzateke. Kuriosidade moduan, akainera zine dizuet, reseta hau, erdiarotik datorrela, 15. mendet ingurutik, eta Mundakan, inautire egunean, tosta diferentak egiten dira etxetan. Bai kremazkoak eta bai ogizkoak. Kasu honetan, gaurkoan ogizkoak egin ditugu, eta errezeta hau, atorra partaide den lagun bateri kendu nion, oso onak egin zituen eta oso erreza irutu zitzaidan, da restik aurrera egiten ditut. Eta kremazko tostaen kasuan, errezeta nire amonaren zen, nik uste amonak bere ama edo amonaren eskutik atera zituela, baina beste errezeta bat da eta beste egunen batean nahi baduzu erakutsiko dizut. Arrotxan sartuko dugu eta arrotxatik pasa eta gurinean sartaginean frikituko dugu. Gero, behin frigituta, gure kasuan, azukre pizkarekin egingo dugu karamelo antzeko bat, eta karamelo horretan pasatuko ditugu tostadak, kapa gogor bat jartzeko.
Bueno, Joseba, hemen Mundakako aratuztetako tostadak, egun gutxi barru ospatzen dira, hortaz hemen Mundakan ikusiko gara. Agur! Ian, ia artista, ze tostada politak eta goxio egin dituken, eta ze garbi esan deken, nundik noa ebiltze zaten Mundakan inauteritan. Egia esan, ze leku eharra, Mundaka, bezarka handi bat bertako guztiei. Bueno, hemen txegurian jarraituko dugu. Beitu tipulina, ze itxura hartzen nahi dan, Tipulina murriztu zaigu, eta hemen ningo deuna da, hemen dikan barazkik ateatzen ibili naiz. Hemen da gau porrua, baratzuria, piperminak atea ditugun guztik, eta hemen ningo ditu guain urtzik birrindu, eta gehituko dugu bertara tomatia gehitu eta gero. Lehen da bizi tomatia, bitu zenbat zukuta dana, baina hola egin behar duna da, dena murriztu bertan. Vale. Eta hemen dakau hau murrizten, indeuna da odolkia eta txoizua pixkat moztu, prejitzeko eta gero bertan jartzeko, eta gero egin behar ditugu opilak. Hemen, utziko dugu salda hau, ondo etorriko zaigulako, gero honea bota, eta hemen goxatzeko, hau lehortzen juten bada, pixka loitzeko. Vale, eman lasai horre egurra, eman lasai urtzi. Vale, oso ondo. Eta indetena da, ozgailu handazkat belarrik, eta esan dut, golpe txiki bat emango jogu hobeto ostutzeko, aurrena belarrik ateako ditut, mostutzen jungo naiz, eta gero muturrateako eta moztu ingo dugu ere bai. Bueno, hori listo, ez da urtzi? Bai, hori eman azu, botako dugu horrea. Eta aldi berian kontatu behar diguzu, zein da nindezu nola lan bereziena, ez dakit, hola, zehoz dekoratu ezuna, hola, ikaragarri ja, esan dezu, jode, harra lan amantzin honek, baino, ze txukuna gelditu zen. Bale, adibidez, eskontza batean eskatu zidat, Van Goghiko margolan bat egitea, osea, kopia bat egitea, baina loreekin. Izan zen fotokoleko fondoa. Orduan, nahiko lan ikaragarria izan zen, baina, bueno, lortu genuen egitea. Ona, hori da. Bueno, hemen lagundu behar zu guen opiltxoak iten, Betu, hau ja, utzi behar duen murrizten, goxatzen, ea, iluntze zaigun pixkat hau dena, eta bitarten nien behar dugu opiltxo hauekin prejitzeko. Hemen daga borea. Hartuko zu, hola, pusketa bat, hola. Eskura, igual du batzuk pixkat ondillo bestia, pixkat txikillo izatia. Bolatxo bat hartuko deu, inbentzu irinetatik pasa pixkat espeatzeko, vale? Eta ingozuna da ondo luzatu. Luzatu pixkat alde batea, luzatu pixkat ego peatzen bada, irin pixkat jarri horrela, vale? Eta behin, hola dakaunian, hau, olioa berotzen danian, listo daude prejitzeko, holako xiak ingoituzu, vale? Venga, hoi zure kontu, hau martxan dakau, eta inberet hau pixkat zua getxi, bestela dana kanpo bateko zeiguta. Bueno, eta lan hau guztia egiteko, nola inspiratzezea? Nun inspiratzezea, non lortzen dezu zure momentu horiek ezke? Ez da erreza izan behar, ez da? A ber, errezan niretzeko bai, bada. Ja, oituta zabe bai, netzako tortilla itia bezala, ez da? Hori da. Baina, bueno, adibidez hori gauza konkretu bat eskatzen badizute, eta ez badekizu hori, adibidez hori interneten bilatu, liburuak irakurri edo informazioa topatzea da gauza. Orduan, bueno, horrekin nahiko ondo konpontzen naiz. Eta laun naue guztiak iteko bakarri zaude edo norbait dakazu laguntzen? Bai, ni naiz burua eta eskuak, baina, bueno, lan nagusiak eta gauza potenteak egiteko badokan laguntza hortik bai. Vale. Esaten nun, mekatzi lamar, zatik hainbeste eskontza, gero trajiak eta gero eskaparatiak eta hainbeste gauza iteituzu, ez da? Bai, hori da. Eskaparatekin gauza polita izan behar du, ez da? Badakit nor hiriburu bili izan zehala hor eskaparatek eta txukuntzen, eta... Bai, nahiko gauza polita da, bai. Dinamikua, ez da? Nahiko, ez da? Hori da, bai. Bat ez daukazer ikusirik bestearekin orduan oso lan polita da niretzako, bai. Eta adibidez, eskaparate bat, zenbat aldiz aldatu behar da? Hor zu jakingo zu profesionala zehala, ez dakit denboraldiro, ez dakit gu gozotegian iten dugu, San Blas ator jarri, San Valentin bezerbait jarri, baina zu ikasite eukiko zue noiz aldatu behar dian gauzak eta noiz izaten dan oberen aldatzia, ez da? Hori da, normalean nik esaten duena da 5 bider urtean zehar egitea. 5 bider. Bai, hori da, denboraldiro. Ia sasoiko, ez da? Igual denboraldiko, ez da? Hori da, bai, hori da politena, bai. Bai, batzutan ikusten dira hor eskaparatek zea 4 urte eta berdinak eta beste batzutan gehiagi aldatziare igual ez da honegila, ez da? Hori da, bai, baina bueno, gutxo gara bero hori denboraldiro da... Bai, eta segun zerrena dan, ez da? Establezimentua, ez da? Segun zerta dedikatzen dian igual, ez da? Hori da, bai, ez dauka zer ikusirik hori arropako erakusleioa egitea edo adibidez
sukaldak saltzen dituztenen eragozle bat egitea. Azkenean horiek ez daka, ia 3 hilabetian behin aldatzeko igual sukalde berriak edo gauza berriak, ezta? Hori da. Ados. Eta zertan gehiago normalian zentratzea, ze arlotatik handeitzen dizue gehiago? A ber, normalena da hori arropa dendak, bai, gehienak dira horiek, bai. Gehiena arropa dendak izaten dira. Bai, baina, bueno, bekero badaude gauza bereziak, bai, baina, bueno, normalean hori. Agora hau zemuz gatzen zaigun, Berotu zaigu behitu, Txak. Behitu hori, pixka suflatu behar du, kurruskari gelditzea, eta behitu hau, Ze saltza eharra, Buah, eharra indu gaurkoan, bai. Ingoetena da, ja belarrik botako ditut horrea, eta guain muturra karrikoet, muturra txikituko deu, eta ere bai bertara botakoet. Ai, ama, eta ikusi zue, behin ostutzean nian nola asko zerrexago mostean, Hau beruan, dana gelatina bezala da, eta dantzan hastea, eta ez da errexa izaten. Beitu. Torria ionia. Venga, Jose, askar, vuelta. Vale. Uste nuen itzala iristen. Vale, hoi listo, eta bani joa muturra mila. Eta guain, muturrak ebain moztuko ditut, eta txoixuak eta holki pregitzen hasi behar naiz, goaz, eta hau, kanpora Jose. Vale, oso ondo. Aurrenengua, listo. Ezin joven, hauzi. Masa ikasi egiten, Bai. Vale, ingo aldezu etxian. Eskatuko izu ez, da? Bai. Boa, eskatuko izu lagunak. Trajia eta opila, aquí. Uitu. Hori da. Ona. Bueno, eta urtzi, zein izan behar diaz, Doai dazkazu, o zein euki behar dia olako gauzak ondo kudeatu ahal izateko? Ba ez dakit, uste dut dela, hori, dana kreatibitatea edukitzea, eta, beldurra ez edukitzea, orduan. Beldurri gabe gauzak, ez da? Hori da, bai. Bueno, errakiten egia, onda. Baina, bueno, zugre bai azkenian, segun ikasi behar da, esan desun bezala kursokin, historikin, ez da? Bai, baina, bueno, nik uste dut hori garrantzitsuena da, hori, bakoitzak hori, bere kreatibitatea edukitzea ja jaiotzetik. Bai, ez da? Bai, hori da. Bueno, hemen bagoaz, Ikusten dezue gauza hau dana ze xamurra da hon. Inbiar deuna da, hemen mutur dana ondo txikitu, muturra txikituko deu, bertan sartu, opiltxo batzuk gehiago ingoitugu, eta inbiar detena dare bai, behitu, hauek horrelaxe jarriko ditugu, olio gabe, hau beruan dakau, jarriko dugu hemen, jungo da egiten, eta gaur egun badator, da ez digu denbora emangotan egiteko, orduan, itxoi mesedez hor, guantxe segundu bat, hau prejituko deu, hau dena bertan sartu, eta guantxe gatoz platera eratzen. Bueno, erra itxura hartu diguna honek. Piperrautza pixka bota jote egiten nahi zanean, eta guain beste pixka botako jote, Etxai gustatzen hasieratik botatzea bestela errepuntxuare gerditzea, eta hau bukaeran botata hemen 2-3 minutu euki goxatzen, eta nahiko izaten da. Gaur telebistak ez digu utziko denbora hori, baina, bueno, jarriko dugu horrela, ikusi zuen beste ze kolore hartu dun. Vale, oso ondo, hau listo, hemen jarriko dugu, eta banoa hemen jartzea. Bueno, orduan, zezate jozu jendia igurtzi hemen, gonbidatzeko gola eune arba pasatzea area, basaurira. Ba hori, animatzea, kalera joatea, mozorratzea, eta hori, nahiko giro polita dagoela inauterietan, orduan hori, kaletara. Kalea jun, goxatu, ondo pasa, eta ez pasa, betikua, txukun ibili. Bale, guain hemen txoixo muturra, hola. Iarra indi jau, Ona, urtzi, ona, eskatuko jegoen lagunak, mozorruain da aparte errezeta ditia, ez da? Hori da, bai, oraingoan bai. Idakaki pasentzilaik. Bueno, horrela, xe, 3 busketa, holkinak, 3 txoixonak, jarriko dugu lako 3 opila ere bai, bakoitza alde batean, betu ze gauzak xalaua gelditu dian, Eta goxua, jarriko dugu 1, 2, eta 3, eta arginano batek esango zu, berde pixka falta gula horrez, da? Bai. Ingo deuna da. A ber, holako xe bat hartu. Hau xebea. Eta hemen txedakau. Gaurko errezeta. Hemen belarrik eta mutxurrak. Saltxa ehar batian. Eta opil goxo-goxo batekin. Mi esker Rutzi, etortze batik. Aukeragatik. Eta ez digu zuzango zertasun gozaten buruan. Sorpresa, bai. Bueno, ea basaurin ikuste gehan, lagunak. Bueno, aio.